egun ospatzen da. Daukagu zareta. Segaitik dut gaietaz berdinak gaur. Nor daki, ligan, segaitik, a ber. Segaitik dut gaietaz berdinak. Ez daki zuen? A ber, Chloe, segaitik. Adai, zuen zara maiaren gelako. Itxaron bat duzu. Taldeko abe bai. Eta maialen eri taldeko abe bai. Orain, adai hartu. 3 eta 4 taldekoa.